Álvarez, leku zoa gargaren aurka. Aurrera txapelketan, Julen Cañamarez eta kanpoan geratzen da Jokin Alkidalete. Jokin Alkidalete, bihar ere lehitzen izango da, baina gori mailakoetan, jaketa orain arte, bi ekitaldi jokatu eta biek irabazten digu, hituz eta horrela bihar lehitzen izango dena. Baina, 23 urte berakoetan, kanpoan geratzen da aurten. Txalo bat, Jokin Alkidalete. Yes, cerca de la talla, de la bolsa, Eneko Zarari. Vicente, txapelketa aurrera, Eneko Zarari, kanpoan geratzen da maila honetan. Ahora tenemos ahí, vaya un candidato a la ciudad, vaya la política, esta está, pero